Lehenengo eta behin, azalpenak eskatzeko, zergaitik, Eusko Jaurlaritza orain dela 2 aste jakin dauenean, zulo bat, sekulako lur-jauzi bat egon dela tunel baten, abiaduriko trenaren Gipuzkoan egiten ari diren obren tunel baten, egondako lur-jauzia, 2 aste berandago, herritarrek berriro ere izan behar izan dira, notizia hori zabaldu dutenak eta Eusko Jaurlaritzak ez du ezer esan. Gainera, notiziaren berri eman dagoenean, ohikotzat jo du olako zuloak, olako lur-jauziak, eta guretzako ez dire inondik inora ohikoak izan behar, baina tamalez ohikoak izaten ari dira abiaduriko trenen obretak, mota honetako lur-jauziak. Eta gainera, ez da ahaztu behar, lur-jauziaren ostean gainkostuak datozela eta abiaduriko trenaren obretan ohikotzak jotzen ari direla gainkostuak egotea. Ez dau tramo bat bera ere bere hasierako postuan betetzen ari dena eta hori bai dela ohikotzak jotzen ari dena.